Basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari pottoki jaten eta etengabe abesten. Gorroto ditut pottokiak! Harrapatuko zaituztet, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du hunkituko gure herrixka eta lasai bizi gara. Gure janari pottoki garria jaten, gu gau ta egun abesten. Pottokiak. Bazkaltzeko ordua! Bazkaltzeko ordua! Aupa, aupa, bai, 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 oraintxe! Ondegizuela. Ez al duzu gurekin bazkaldu behar? Ez, pottokina, sustrai bitxi bat behar dut. Mendialde urrunean bakarrik hazten dena. Baina lehen bai lehen itzuliko naiz. Bitartean, buka ezazue urtegiko konpontze lana. Joan zaitez lasai, pottoki aita. Agur, agur, pottoki aita. Ah, bere falta nabarituko dut. Agur, pottoki aita. Agur. Gorroto ditut agurrak. Entzun duzue pottoki aitak esandakoa, bukatu egin behar dugu, segi dezagun lanean, mugi, mugi, mugi. Isil zaitez, jakintsu, bazkaltzeko ordua da. Bai, jakintsu, goseak amorratzen dago. Ez? Bai, goxoa, mokadu batean. Lanean jarraitzeko esan dut, jakintzazu indartsu, pottoki aitak ni izendatuko nindukeela arduradun. Denon buruzagi eta nagusi. Aizu jakintsu, nor demontre zara zu? Zuen benetako buruzagia. Gure buruzagia! Jakintsu, ah, oso barregarria. Ai, ene, zergatik ez ote dut nik esan? Niri adarra jo nahian, ezta? Nik erakutsiko diet, oso pottoki garrantzitsua naiz ni. Musikari, zuk dohain berezia duzu musikarako, ezta? Bai, turuta jotzen dut gogotik. Ulertzen? Kaixo! Zera esan nahi nuen, zu bezalako maisu bikainak askoz ere maila garaiagoa merezi du. Benetan? Bai, eta horregatik izendatzen zaitut pottoki erregearen lehen bozeramaile eta berriemaile. Benetan? Eta nor da pottoki erregea? Ni, jakina, hona hemen zure lehen iragarkia. Baina ni turuta jolea naiz. Entzun, entzun! Lehen lege ofiziala. Pottoki guziek pottoki erregearen aginduak beteko dituzte. Hobe duzue. Pottoki erregea txantxetan ari da. Ez, ni naiz txantxa egile bakarra. Ikusten? Katxa, ba nik nahikoa izan dut gaurkoz. Lasai, nik bukatuko dut zure ordez. Jakintsu pottoki erregea, neureak eta bost esango dizkiot. Jakintsu pottokia! Eh? Pottoki aita kanpoan delako nahi duzuna egin dezakezula uste baduzu, jai duzu. Indartsu, erabat zuzen zaude, erabat zuzen. Nik ezin dut bakarrik egin. Zu bezalako pottokia behar dut. Ni? Pottoki indartsu bat, kementsua, ausarta eta zintzoa. Baina nik... Eginkizun garrantzitsu bat egiteko. Garrantzitsua? Indartsu pottokia, errege gudarostearen kapitain koronel general izendatzen zaitut. Zu, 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 zu eta zu, barrura! Bat, bi, hiru, lau! Bat, bi, hiru, lau! Konpainia! Geldi! Hartu laneko tresnak eta goazen! Jauregia eraiki behar dugu pottoki errege handiarentzat! Jauregia? Zaude pixka batean, zer esan duzu? Urtegia konpondu behar dugu. Jauregia nahi badu pottoki dezala berak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mugi! Mugi, segi pottokitzen! Ah, askoz hobeto, askoz hobeto. Hona hemen, gure buruzagi berria bere jauregi guztiz berrian! Pottoki erregea! Ikusten dut, baina ez dut sinesten. Nire pottoki maiteok! Jauregi benetan ederra eraiki didazue eta eskerrak emango nizkizueke bihotzez, betidanik merezi izan ez banu. Eh? Gora Pottoki erregea! Kaixo Indartsu, oparia ekarri dizut. Kapitain koronel jeneralaren mailakoa izango dela espero dut. Izugarrizko ezustea izango dela agintzen dizut. Niri adarra jo nahian atxilotzen zaitut. Segi aurrera! Atxilotuta, ziriko! Eta orduan pottokitasuna, kasa ireki dut. Eta pum, ezta? Hori da Zirikoren txantxa zaharrena. Ez al dakizu barre egiten, Indartsu? Ez da kexua onartzen. Mila esker Pottoki erregea. Tori, gauzatxo bat zuretzat. Oh, eskerrik asko, ze ote dago barruan. Isilik! Eraman ezazue espetxera! Espetxera? Hey, geldi! Espetxera? Ziriko? Txantxetan ari da, ezta? Txantxetan, ezta? Ez, benetan ari da. Ziriko askatu! Ziriko askatu! Ziriko Zoazte denok etxera! Mugi! Gabora jakintsu! Askatu! Pottokina, zer egingo dugu? Ez dakit motz, baina zeozer pentsatu beharko dugu. Oh, kaixo lagunak! Bizkor, Ziriko, jaitsi zaitez! Oi, ezin dut, ezin dut! Oi, oh! Jo alarma, presoak ihes egin du! Oi! Zer da, zer da? Matxinatuak, basorantz doaz! Matxinatuak! Ez zaitez hor geldi, zoaz atxilotzera! Bai, jauna! Nik isilaraziko ditut behin betiko. Azken batean, ni naiz Pottoki erregea. Ui! Zer egingo dugu? Esan dizut dagoeneko esan. Bozkatu egin beharko dugu. Ah, egin dezagun lokoluxka bat. Jan dezagun zeozer. Zuk zer diozu, Motz? Nire ustez, kontxo! Kontxo? Bai, begira zertan ari diren Pottoki erregea eta haren gudarostea. Erasotzen? Okerrago, harresia eraikitzen ari dira herriska inguruan, pottokiak irten ez daitezen. Eta gu kanpoan uzteko betiko. Honek gerra esan nahi du, gorroto dut gerra. Baita guk ere, Marmarti, baina oraingoan ez dugu irtenbiderik. Mugi, Bizkor, bizkor! Badator etsaia! Gogoratu guk, alegia zuek azkenera arte borrokatu behar duzuela. Entzun soldaduok, egizue tiro! Ai! Begira, pottoki masustak. Gontxo, gontxo, gontxo. Hi, bota hona txotxoloak! Gorroto ditut masustak. Freskoak ez badira. Ez, ez gelditu orain segi pottokitzen! Goazen! Ei, tranpa da, zurubiak dira! Hey, gora! Bota dezagun! Kola, itsatsita nago. Kinkalarrian geundela esan dizut. Gorroto dut kola. Ez, ez, ez. Bai, bai, bai! Oi! Tira, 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 alferrik dabiltza. Eraso! Aurrera! Kontu zuloarekin, gelditu matxinatu! Geldi, geldi, geldi! Pottoki aita? Benetan? Pottoki aita! Ez al zarete lotsatzen. Gizakien antzera jokatu duzue. Herrixka txiki txiki eginda dago, eta zer diozue urtegiaz? Urtegia! Ekarri enbor zatiak, pottoki edo biziko kontua da. Bai, gogoz berehala. Zurkaizu urtegia, uhatea zabalduko dut. Itxaron nire jauregia! Hondatu egin duzue, hondatu! Eskerrak hori besterik ez den hondatu jakintxu. Egin duzuna eginda askoz okerrago izan zitekeen. Sentitzen dut, pottoki aita burua galdu dudala uste dut. Ederki ikasi dut bai buruzagi ona izateko asko jakin behar dela. Den dena garbituko dut agintzen dizut. Zaude jakintxu, lagunduko dizugu. Bai, denon errua izan da. Kaixo, arrazoi duzu, bai, goazen. Eta zer egingo dugu jantzi hauekin? Lasai Kaxkarin, ziur egon zaitez behar bezala erabiliko ditugula. Meledo damutuko zaizu. Pottokiak! Etxean ditut orain piztia txiki uhingarri guztiak! Arabiako goma, kola pixka bat eta koiladakada bat igeltsu. Pottoki du.